Ongi etorri guztioi. Bueno, bi gonbidatu izango dugu gaur hemen, tartetxu honetan, saio honetan, programa honetan. Dagoeneko ez dakit zenbagarren elkarrizketa da, eurek eitzen da biena, ez dakit zenbat komunikabidekin egon diren, baina, hemen liburuzka bat daukat, hemen, programa, hemen dau, San Faustoko programa, ziurren ezuek jaso duzu ez etzean, eta bertako, alkatasarekin batera, ba, eurek diez, protagonistak baita ere, hemen. Anbar Oreñaga Ercilla eta Marisa Barrena Larruzea. Ongi etorri, bizoi. Bai. Zenbat elkarrizketan jozu ez, zenbat reporta eta zenbat komunikabidekin egon zari ella. Ba, ez dakigu. Zu badakizu zenbat? Komunikabide asko da ez Durangon eta, bueno, askotan, baina egia esateko ba, eskertzeko da gomidapena. Nik eskartzen dut zuet gonbidapena. Aparo ez dakit, baina bueno, zu, Marisa, bai, ja, erlazinua komunikabidekin erlazinua beste batekoa izaten da, ez? Dinot, komunikabidekin lotura daukazu, ez? Ni pentsetan dut komunikabideek, ba, bueno, biherra onba deiken duzuela, eta interesa daukazuenen, ba, nik eskartu egiten dut, egile esateko, normalien, eh? Eskartzen dut zuet, ze beti preste gote esan rie baita ere. Bueno, lehenik eta behin, hau importante, usteot importante izango dela, ez? Bi abizendak jakinderaztea, ez? Anparo Arriñaga Ercilla eta Marisa Barrena Larruzea, ez? Bat baino, ez? Dinot, ez? Bai, ez? Bi abizendak agertzea, ez? Ez dakit, Marisa kigual hartu, ez? Bai, eskolan izen bida. Eskolan izen bida, baina normalean komunikabideetan, usteot hemen bai bakarrik abizen bat jarri dugula. Lehenengoa bakarrik jartzen da normalean. Bitzu, atxeko partia da agertzen da, zuena atxeko partia da agertzen da, eta bakarrik abizen bat. Normalean bat agertzen da, ez? Baina, bueno... Ez dakik guzai, egin esateko neure buru aurkestan dudanien batzuetan bakarra esaten dut. Bai, ez da. Eta, bueno, ba, agun batek esan duzten, segatik ez dugu behigarren abizena bezaten. Eta, ba, Rosario de Kosu. Eta, ba, holantzik, hasi nintzen erabiltzen. Bai? Bai. Eta, ja, normalien hori bi... Eta, hori erabiltzen dut, aldala erabiltzen dut. Ah, bueno, oso ondo. Bueno, protagonistak izango zarie, aurtengo jaizetan, nik ez dakite urduritasun puntxu bat edeko zuen jadagoneko, edo zelan zauzien? Dana, nireke dana. Dana zer? Urduri, posik, abai? Amaitxeko gogoaz, zuk esatuen dozuna, nireke torri dana. Dana deket. Dana. Dana. Dana barruen deko zu, eh? Dana barruen deko zu, eh? Osa, kora pillo bat deko zu, eh? Zasinio guztixek. Zasinio guztixek. Guztixek. Zu, Marisa? Ba, posa, leheleko posa. Emozinoa, nik eburdurik jasune baino gehiagodekote emozinoa, ez da? Eta orduen pentsetan dute, han balkoara guazen nien hori emozinoa kontroletan jakinguete dut. Hori ze da, apur bat nire... Hori transmititzi? Urdurik jasune baino, hori, nire harin posa. Emozionetan az. Eta orduan emozioak batzuetan kostetzen jat kontroleti, eh? Abai. Negar behiten dut, emozioa... Bueno, polizia izaten dabe, bai, eh? Hori pentsau bez, eh? Bai, bueno, nik ezinen be negar behiten dut, eh? Zangurote... Baina politxe da, Amparo. Errezik. Bai, politxe, baina negarraztean... Bueno, baina jatetirazie emozioak eta politxe izaten dabe, bai. Niri kostetzen jat emozioak kontroleti. Horren, urderik jasune baino gehiago deko torize, emozioak kontroleukoetua zen... Bueno, hain beste jente ikusik ez da, eurrien da. Bo, hori dekot, apur bat, keskie besta desango, baina, bueno, neure buruen izaten dutze. Bueno, emozinio kontroleen biko zu, zelan edo lan. Baina, posa, bai, nik uste posgarri edala, eta azken baten, ba, hori nik horre badala pentsa dan da. Zelan izan zen? Zelan jaso zen duen deia edo zelan izan zen prozesu, eh? Ba, biarra izaben teknikaria, eta, ba hori, izan migarala, zelan da? Txupinerak. Txupinerak. Da, ni pega guztizek ipinten, eh? Bai? Bai. Zeba, zemotetako pegak. Ez da inorbez gehiago, ala? Ez neban ikusten nire burua hemen, eta holan izen da, eh? Ez da inorbez gehiago, guk izan migara. Guk izan migara. Bai. Eta, pega guztizek, nabiltxarto, ez dakizek.
ez da balio esetarako. Esetarako, ez da. Esetarako, ez da balio. Osa, deia, zuk jaso zendon, ez? Bai. Teknikari zek deitu iban, eta zuk hartu zendon telefonue. Bai. Eta dizeta pega guztizek ipini. Bai, a ber, pasetan bada. Hora, baina, ez. Habea, ia, ametzar bat izan dan edo ez, eh? Lako ez. Ja. Ziurren ez, Marisak beste era batera hartuko bera. Claro, eske Marisa da oitute, baina nik ez. Claro. Nik, Laura naz da, zer Laura, da ni pentsen ba, zeusaren bieko dau edo. Zeusere, prestau edo. Prestau edo, bieko dau dantzari jen bat, edo musikari jen bat, edo elbideren bat, edo pentsen egon ez. Ganean nik esan, zer biozu ba. Da, berrek esan, ez da bierre zer, ba, notesi bat emoteko deitzen dutzut. Eta, bueno, egin esan, harritute geratu nintzen. Eneuen, espero, ne, Laura, ba, bueno, normala, ez, ba, eskatzen deuenien, ba, nik eskure badeko, te, beti laguntzeko preste goten az, ez. Da, ba, ez, notizu bat egon bezet, eta, bueno, Amparo gaz izango zara. Da, ordean, saldo, ah, bueno, Amparo gaz bada, ba, bale, ez. Oh, boka, Amparo gaz bada. Zeran da, esperta bat. Claro, eta Amparo zuberetxien, bueno, pentsetan a ber. Amparo gaz bada nik ezin jote esan, ez, etxe esan. Claro, eta nik esan eman, bueno, Marisa izeten bada, behera ingo dau berba, eta behera ingo dau da. Zuatxien, ez da. Nik atxien. Eneuen, pegarik egile esan biot, eneuen ipini. Ze pentsonen, ba, bueno, pues, baten batek pentsoa, nik hori bai pregunta, eta usela nondik edo, no, pentseu da bedo, no, jai batzordik zeuen proposamena in jau. Bai, komisiño haizen dut, bueno, eh? Jai batzordik egin badeu, ba, pentseuko ben zeu zer, eta ikusiko ben zeu zer, en jule pentseuko ben, edo. Ba. Claro, eske hori gainera izan ekainan. Nik egon nintzen kanpoan. Bai, bai. Eta diarra joztio eta baina zer dinozu. Konfundidete egongo zara. Naz Amparo Ereñaga, bai Amparo Ereñaga gazgure dutein berba. Gainera hori. Egin esan, errezoi edeko, ekainen izan zan. Ai, ekainen izan zan. Ekainen izan, oza, ekainen jaso zen duen... Bai, bai. Oza, bueno, udie, ez dakit... Ondillo bertatzen da, da, urrindu, da, ba. Hemen dik, urrire pentsen egon, ba, bueno, da. Baina, so, so, paso zer pasako da, eta. Baina, gauzak eltzen diez. Ja. Eskanaka bizkanaka gauzak eltzen diez. Ipintendo zu fetxa bat eta ta, badator. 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 Zein gozu barkoien, eta, Amparo? Egin gozu zer. Jo, txupinazo ni botako dut. Marisa ingo dau berba. Ez ez bizo egin gule berba. Ai, Marisa, mesedez. Jo, ez. Oinez esan, oine, telebizina sauzio lakoak. Ez, Marisa. Bizo egin gogin gule. Bueno, zuke erdize baino gehiago eta nik azkena, bale? Bale, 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 jazta. Esan dau, entzuliepe, badakizue, bera bingo deuela berba, O sea, esan duzu, bera erdize baino gehiago eta zu bakarri zegoera zafortu eta jazta. Bai, jolako bat eta jazta, eta txupinenik emongo dut, hori arrisku edabe. Bai, metxero gazi bilibizara. Metxero gazi bilibizaraan eta hori bai. Bai, normalien beti goten da udaleko norbait goten da, ze jentie alderetako, eta bueno, bada espada zo sekretatzen mandi. Bai, Laura, gau bierrein jau eta. Seguro, aseguran, seguro ite goz, aseguro ite goz. Bai, hori bai, hori bai. Hori be, dinoste, hilo bat txikixea, mama, baina, balkoi bai, baina, eta iten bado solan jausten zara, ez, da, barroteak. Ah, eskerra, como, Eta ze esaten duzku, ze esaten dutzue iobaketan? Ba, haure be dauza urdurik, eh? Bai, bai behien egon godi ez, klaro. Claro, baina nik angoien eta berze pasauko da, eta bai, ba dauz olako, gaur be galdera pilo bat egin duzti. Ah, bai, gaur ere, bai? Ze motatako galdera? Ba hori. Ze dudadeko zedo? Sei eta sortzi. Baina ez, duda, ez zalantza dekoz ba. Ah, bade, hori, amama berjazten bada. Ze ni hauren txakona, az munduko amama honena. Hombre, claro. Orduen, jausten bada handik, a ber, ze pasauko da. Eta kontuz metxeruga, zeiten bada oso holan, eskapetan bada eskutxut, eskutik eta jausten bada lurrera, igual norbaiteri joko doko buruen, eta holako gozak. Sei urte dekoz? Sei eta sortzi dekoz. Sei eta sortzi, bai. Bideko zuz. Bai. Bai, ezke guia gara mamak, amak amama eta hau alaba be, bai, ni ez naz alaba, ja. Baina hau da, nana, eh? Marisa da dana. Dana. Etzien zer dut dut zu, bueno, ni zure etzien uste dut, ja, akostumbra dut ongo, dira. Oka, bai, ez. Ja, Marisa leku guztietan agertzen da, edo, ez? Hoi nora joan dut zu, ba. Hoi nora joan dut zu, ba. Hoi zertarako ditu dut zu, ba, ez ez. Bueno, importantie, hori importantie da. Bueno, azken finien, gauza importantie, dies, protagonistak zarie, baina mezu bat bota behar duzue, horregaitik zauzie bertan, eta hori bai oso importantie da egun horretan gainera, bastakitzen bat pertsona gongo die, segunka pertsona doz, eta ekin mitzik.
Ze pentsote zer? Pentsote deko zue bai, zezan berdu zuen. Baina, handik ez duzu ikusten burue bakarrik, ikusten duzu ez arpegirik ez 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 duzu ikusten. Ba, bai, arpegirik ikusten dira, bai, eh? Eta batzuk esaten da, bionena da, ez ipinteko urduri, ikusteko denari erropa barik eta zer ez barik. Erropa barik? Bai, hori zaten da, bai. Pentsau. Ez hau zen lasu jantzita eta beste denak erropa barik. Eta hor duen, hori esare pinten. Zuri, segurtasunea moten dutzu, zuri. Honek terapia zeiten da. Terapia bai, zela. Baina, hori nork esan dutzu hori. Aktore batek edo nork esan dutzu hori. Erakin nori esan dutzu. Hora, presak edan dira dakarre. Osa, biluzik ikusi behar dozuz gainontzekuek, seguru egotoko. Hori da. Niño sente joango nazta, gero hau egin. Bai, bai, ikusiko dozu. Ezkerra berbaingo deuela, berape. Marisa Mercedes, eh? Marisa? Esan dago, online. Ba, nik ez dut uste inbesterako izango gane. Segero ja egun berien, ja sartzen zaia, momentuen, eta, bueno, ja... Letra hundize eraman hori bai, hori bai. Ikusteko, claro, bizta be... Zaskirek izango diez eta ez dakito... Ilunkeran egongo da, bai. Bai, azortxiretan iten da ilun, eh? Ilun du. Bai, bai, egunetik egunera laburra bat da, bai. Zuzenean emitituko da, eh? Bai, badakizu ez da, zuzenean emitituko dela. Ah, bai. Esteben bidez, bai. Orduen argi eta garbi esan bikus goza, alko nahiz da laburro zen. Esatun gabi ez da la entzuten ez ebes. Entzutena perfecta. Ah, bai, entzuten da ondo. Da gane honek grabetan dabe, eta gero errepikatzen dabe, behin edo alhamar edo... Bueno, bidan beste bide. Bai, bai, baina... Despadan argi esan bide. Hau beha askotan emongo dabe, eh? Bai. Jai, jai, karo, programazio berezik eukiko dugu eta jaietako programak... Guzelan gauza meno lan berbetan, nik ez da, ez urduri ez ez ebes, inorrez ez dauela ikusiko eta... Claro, kamara dauz, baina jente pillo bat ikusiko duzu horre kampuen, aurrien... Bueno, zeu zerrengu, eh? A ver, errespetuko ikatzu bat ematen dutzen, baina, bueno, ja sartzen zaren nien, ja nel giro, jazta, hitzen duzu eta jazta. Bueno, mesue, importantien. Andra, feminista eta euskal zaleak jartzen da hemen programa. Hau izan zen arrazoia, ez? Bai. Deitu zintuzten horregaitik. Eta mezue importantea izango da. Zuen egindako lanagaitik hor zauzielako. Eta behien jente asko ongo da, komunikabide asko ongo dira. Eta hor dide bai mezue eta hor aprobetsatu behar duzue bai zuen mezue helerazteko, ez? Ja. Marisak esaten dozte baietz, eta ziur Marisaia ideia batzu ja, baduzkala ja, idatxitze edo... Seguro baietz. Seguro baietz. Ni idatxi egin dut pio bagauza, baina gero ez jata gustatzen. Ah, bai, ez ez hauzi, bakoitza bere aldetik dago idatzen. Ba ez, baina egon bigara, gaur egon bigara. Ondina ez dugu adostu, eh? Ah, ez duzu adostu. Dugu adostu. Baina nik egon azbalkoien be bai, gaba osoa, han builtaka burure, ni hogean, baina ametxetan. Ametxetan balkoien egon nintzen. Udaletxeko balkoien. Bai, udaletxeko balkoien. Zaten doni, konedeko preparazioa, baten terapize, balkoien, bueno, azotan. Bai, bai, kusiko zu. Hora, azotan da, hori badala, hori bai, hori badala, txupidera izatea herri zen, eta hori hori bada. Bueno, zu, zei datzi duzu, ze esan aldozu Marisa hor gainetik, a ber, beste erabatera, gotzu kaldera. Baina, ez da duztu, Amparo Gazta, ez da ipa, esan nahi zen goten. Bueno, ba... Ze nahiko zeunke eleraztea? Ze mesu nahiko zeunke... Mesu nagusile, da, gure bide lagunek izen direnak di eskarrak emotie, edo kompartitxie, eta gero batez be erasorik ez. Hori izango da gure, bueno, galdarri nagusile, inolako erasorik ez. Ez machista, ez homofobo, ez erasorik ez egotie. Hori da, igual mesu eta ametsa bera niri, ez? Bai, karo. Eta gero, aparte, beste, apurbat beste gozamek esango dugu, ez da, bada disfrutatu, gozatu, divertitu, eta bezarkatu, eta horrek hau zape, ni pentsetan egon nazesati, ez da, higeran baro gizan gure gure zen. Bai, ni behorti noa, eh? Eta, ber, gure burruka izen da beti berdintasunek lortzeko, eta, ba, arazorikaz amaizeko, hori izen da gure burruka, eta ondinoko, ze hamen ez da amaitzen sekula. Baina bagabiz, eta ni pentsetan dut, horregatik ez dut hori dala, ze feminista moduen ez da inoz balkoien egon, pregoien egon. Bai, feministak izango diez, egon da ben, bapaino gehiago, baina ez feminista moduen ez diez azaldu esan gurot. Guk esan dugu argi eta garbi, guk feminista garela eta euskaltzalipe bai, ez?
Orduan, ba, bueno, ba, gure aldarri bizek horti doaz, edo gure ibilbide be horti doaz, da? Eta, bueno, ba, hortik joko dugu. Bueno, holan, eta izango gara laburre. Hola, laburre. Laburre, aparo nahi doa, laburre izan dira. Zakite, Marisa, kidesi, identiko da buena, laburre izan dira. Ni batzuetan badak izuneko rollo sartzen doala, baina... Marisa, bai, bai, bai. Zebestelan, dakizu zepasako. Zara monen gotxut. Esango da, bi, esas viejas. Ez, nahi izaten doztien, laburtzeko be, kostaten ja, baina bai, laburtzen dut. Gauza da, erazorik ez lemapean edo mesuaren atzean, uda hau, behintzat, ni daki dela, igual zuek beste informazio badeko zuek, baina ez da normaltasunez joan da hemengo herrietako ingurutxuan, jaixetan. Baina egon diez, ba, olako talde batzuk, borrego batzuk, ze, zelan da, nik irakurri neban, horrek pintxa zuek. Baina Bilbon esan zintzen. Baina gero esaben sartzen ez ebes, asustetako jenteari. Eta, klaro, udako... Andrak eta gaztiek be, eta gaztie be bilurregaz. Gero bueltatxeko etxera edo ez daki zer, ba bilurre. Bai, esan gure uke, udariko gorren azalik ez dala izen. Ez dala izen. Momentuz, bintzatzen, gotxan, elorrizo, jurretan, oinkotu dizen jurretan, momentuz, gudakigula. Gudakigula, hori da. Gudakigula, ez dakik geupe, lehen informazioa askar jasoten gendu, noin nekestxo jasoten dugu be. Ez dakik guza gaitik. Hori ez galdetik dugu. Informazioen nondi jasotzen. Anderik taldera nekestxo gueltzen jakule edo. Edo igual geu sartu engara eta estiro gabiz hori bezanek. Baina leheni notizizak izo, horren gain. Bai, horren gauzak urtetan, sabe. Bai, hainbat bider, udan hainbat konzentrazioa enbiarri zendo guz aurrek urtietan. Bai, bai. Da, urte batzuetan, esate bat erako, bilgunekoak az da, txanda pein gendu zen konzentrazioetan antolatzeko eta segurre goteko, ze udan zuertetan ziren asko, Eta urten ez da... Urten ez, olako, mutak igula. Eta izan diez jaizek, pandemian ostien, etorrik izan jaizek, eta emezteko jente, behatu da. Eta jendetzu egizien diez, bai, jendetzu. Bueno, egon zan kaso bat Bilbokoa, Durangon agertu zana, baina, bueno, ez dakigu... Datu askorik ez daukagu, baina txutin oso moduen, alborrizetan dakigula, zorrontza, elorrizio, izorreta ez da, bolan... A ber, anaitzen badau, a ber, Durango ben libretan bada. Bai, bai. Bai, baina, a ber, gauzie da, alanda guztiz, penie da, baina kontuz ibilidi da. Lan asko hitzeko da ondino. Ni pentsetan doa, hietxe. Eta espada bi aldatzen legea. Ez que legea niretzako nik ikusten dut oso flojo dagoela. Zer lege? Oinela gutxi aprobatu da bene... Aina ez da bi aiatara ondinoko. Antza hori ez da ondinoko kanpoan. Eta zer gaitik ikusten duzu flojotzu dela? A ber, hartzen badotzien norbeiteri, eiten dabie, zelan da, denuntzia, kalabazora erueten dabe, eta gero juizio eta eraino egoten da kanpoan. Eta hori oso arriskue da. Oin arte bai horrean izan da? Horregaitik ez dabe aldatu, horlako gauzak ez dabe aldatu. Da hori nik ikusten dut txarto. Ze hori bitartean eilike edo zein. Horlako borrego bat edo zein eilike. Hori emoten dozte bilurre. Nire guzti, legiek bai, legiek kontrolatu bai, gero, hau aldatu da dugu. Bai, buruen, buru aldatu bida, eta etxetik hasi bida, eta gero eskoletan behori lan du bida, eta ni pentsetan dut horre, enbidela, eskuntza lan gogor bat enbidela, lan sakon bat enbidela, bauri, esan dut da moduan, etxetik hasite, eskoletan, eta gero bizartien. Eta diferenteak egon inbidez, eta bakotxa, a ber, bere buruan zer deko, zer naz, zer ez naz, horre gauzak eskoletan, hori be kontuen aukibidea be, ze bateria ezten badotzi esaten ez, marikita edo, mari no seke, edo ez da, horre gauzak aukibidea be eskoletan ja, naurri batzuk, ez, kentzeko horrek gauzak. Horrek gauzak amaitu enbidez, eskoletan eta kalean eta dana.